dantza hori? Kontxoli de Montri! Pantxikastoa dator hotzararen bila, eta gu hemen berriketan! Aupa lagunok! Prest al dago eskolako otarra! Eskolako otarra, baina astoak eskolara joaten aldira ba. Horixe baiet, Epirritz! Neuk ere idazten irakurtzen eta matematikak egiten ikasi dut! Eskolan ikasi eta irakatsi, ez da, Pantxika? Denok baitugu ingurukoekin zer partekatu. Jakina, mendira joaten gabenean adibidez. Usainaren arabera, belar motak bere izten irakasten diet. Gelakide, Aizu, Pantxika, zeinen betaurreko handia dituzun? Bai, zuen behi politak hobeto ikusteko. Eta zeinen belarri handia. Bai, zuen kantuak hobeto entzuteko.